Arabako Unibertsitate Ospitalea 2013ko udan martxan jarriko da. Gaur goizean eraikinaren lehenengo harria jarri da. Ospital berri honek egunean 1800 kontsulta jasango ditu. Santiago eta Txagorritxuko ospitaleen batura baino zerbait gehiago daukagu hemen. Egoitza aldaketa baino zerbait gehiago izanik. Gasteiz eta Arabak ez dute ospitale bat galtzen, baizik bi eta bi irabazi. Krisiak hainbat gobernu osasun publikoan murrizketak egitera eraman du. Euskadin berriz, azpiegitura berriak aurkezten ditugu. Sistema modernizate aldera. Osakidetza indartzen ari gara, gure sistema publikoan sinesten dugulako, eta etorkizunean ere horrela jarraituko dugu. Eraiginaren azalera osoa 20.500 metro karratukoa izango da. Guztira bi soto eta 10 zoraiu izango ditu. Aurrekontua 120 milioi eurokoa da.